Bazkaria eman behar digute hemen upategian. Adiz lokuzioak. Behar izan, ari izan, ahal izan eta ezin izan, eta komaren erabilera aposizioan. Aupa lagun, ondo zabiltza? Saio honetan kontzeptu bat edo ideia bat argitu edo osatuko dugu, eta zenbait ekintzaren berri ere emango dugu. Oraintxe, Anderren nire auzokoaren mezua erantzuten ari naiz. Bere herrira gonbidatu nau asteburu honetan. Lesakara, Nafarroako iparraldera joango gara. Gogo handia daukat, nik baztanera ere joan nahi nuen, baina ezingo gara haraino joan. Hori beste batean bisitatuko dugu. Ezagutzen duzu zuk Lesaka? Ikusi bideo zati hau. Olaia eta Pello Eltziegora Arabara joan dira. Iritsi gara, Eltziego Arabako Errioxa. Sekulako gogoa daukat gaurko erreportajea grabatzeko. Zergaitik? Plan bikaina delako. Ja, hasteko, hemen, plazan, sarrera txiki bat grabatuko dugu. Esaldi bat argitu edo osatu behar badugu, beste hitz edo esaldi bat tartekatzen dugu, eta hori koma artean jartzen da. Adibidez, hemen, plazan, sarrera txiki bat grabatuko dugu. Lesakara, Nafarroako iparraldera, joango gara asteburuan. Azalpena emateko esaldia amaieran doanean ere, komaz bereizi behar da. Adibidez, iritsi gara Eltziegora, Arabako Errioxara. Haraino joan gara, tontorreraino. Orain, aditz batzuen laguntzaileari erreparatuko diogu, eta errepaso bat egingo dugu. Dakizun bezala, aditz batzuk nor motakoak dira, eta beste batzuk nor-nork motakoak. Gaur, aditz hauek gogoratuko ditugu. Ari izan, behar izan, ahal izan eta ezin izan. Ari izan aditza, nor motakoa da, eta nor motako laguntzaileekin erabiltzen da. Ikus adibide hau. Lankideak lanean ari dira, baina berehala bukatuko dute. Baina aditz honek badu salbuespen bat. Eguraldia adierazteko nork motako laguntzailea jartzen zaio. Euria ari du, ireki aterkia. Behar izan aditza nork motako laguntzaileekin erabiltzen da batez ere. Salbuespena da forma inpertsonala. Ikus adibide hauek. Berandu da eta guk trena hartu behar dugu. Forma inpertsonala erabiltzen badugu, nor motako laguntzailea jarriko diogu. Jatetxera joan aurretik, erreserba egin behar da. Azkenik, ahal izan eta ezin izan aditzak gogoratuko ditugu. Aditza, nor sistemakoa edo nor-nork sistemakoa izan ahal da. Adibidez, ezin naiz oporretara zurekin joan. Joan nor motakoa da, ni ezin ez joan. Zure bizikleta utzi ahal didazu asteburuan? Utzi aditza nork motakoa da. Zuk niri bizikleta utzi. Beraz, ahal didazu esango dugu. Ezin izan eta ahal izan bakarrik doazenean, nork motako aditzekin erabiltzen dira. Ikus adibideak. Etorriko zara mendira? Ez. Ezin dut. Asteburuko jaira joango zara? Ahal badut? Bai. Goazen ariketa batzuk egitera. Non jarriko dugu koma esaldi honetan? Haraino joango gara. Koma. Tontorreraino. Jarri aditz laguntzaile egokia. Euria ari du. Ireki aterkia. Ni ezin naiz zurekin oporretara joan. Berandu da eta guk trena hartu behar dugu. Etorriko zara mendira? Ez. Ezin dut. Aposizioa koma artean.
aposizioa esaldiaren amaieran komaz bereizita. Ari izan, aditza. Behar izan, aditza. Ahal izan eta ezin izan aditzak. Segi lanean, laster arte!